Ehundaka lagun bildu ziren joan den ostegunean, Lameran, joan den astean, adin txikiko bati, igogailu batean egindako sexu erasoa salatzeko. Erasoa salatzeaz gain, Bermeoko mugimendu feministak entitate ezberdinek kudeatuta, indarkeriaren aurkako hainbat zerbitzu espezializatu daudela gogoratu nahi izan dute, besteak beste, aholkularitza juridikoa, arreta psikologikoa edo harrera zerbitzuak. Era berean, salatu dute Bermeok 2014an aholkularitza juridikoa eten zuenetik ez duela espezializatutako zerbitzu propiorik eta oinarrizko gizarte zerbitzuetatik aparte ez dagoela berdintasunerako udal zerbitzurik ere. Jakitera eman dituzten datuen arabera, 2018an 33 andre bermeotar erregistratu ziren Bermeon indarkeriaren biktima. Bizkaiko datueri erreparatuta, 2019an 3.245 salaketa jarri ziren eta arreta telefono zerbitzuek 1.409 dei jaso zituzten sexu indarkeriari lotuta. Datu gogorren aurrean, berba politak alde batera utzi eta instituzioei exigitzeko ordua dela aldarrikatu dute mugimendu feministatik. Udalaren agendan, genero zapalkuntza lehentasuna izan behar dela esan dute. Argi utzi dute, udala ez dela interpelatutako bakarra eta autodefentsa feministarako deia egin diete herritar guztiei, baliabideak exigitzeko, eredu berriak sortzeko eta gorputzen defentsa kolektiboki egiteko.